Berez, badira 16 urte, Buruntzaldeko udalek autoeskolekin lankidetzan martxan jarri zutela egitasmoa dela gidabaimena euskeraz egiteko ekimena berez, bai? Azken urte guzti hauetan herritarren partaidetza oso ongia izan da. 1300 herritarretik gora hartu dute parte, eta zentzu horretan, bilatutako helburua lortu da, azken finean dara, eremu honetan ere euskararen erabilpena sustatzea, bai? Esan bezala, 16 urte hauen ondoren, formula aldatzera goaz, bai? Orain arte zozketan bidez egin dugun prozedura, diru laguntza zuzenak izango dira. Eta zentzu horretan, Buruntzaldeko hainbat udalek, aigea pizkat hausnarketa horretan zertuta. Mendik aurrera, nola eman jarraipena egitasmo honi, bai? Eta, besterik gabe, Arantzak emango ditu zozketaren zapenuak edo. Esatea, 79 lagunek hartu dutela aurtengo deialdian parte, eta hemen dauden, beraien fitxak hemen dauden sartuta, bakoitza bere herrian, eta Martak orain aterako du bakoitzetikan hainbat sari. Horretarako erabiltzen dugu autoeskolen kopurua, hau da, segun herri horretan zenbat autoeskola dauden, beste sari dauden. Orduan, Andoainen izango ditugu 2 sari, Astigarragan bat, Hernanin 3, Urnietan bat, eta Usurbilen bat. 400 euroko 8 sari guztira, hori da, 8 sari guztira. Bai? Eta, hori bai kontuan hartu, parte hartu duten autoeskolek. Andoainen Bengoetxea eta Baienaka autoeskolak, Hernani lagunak eta Otamendi, eta Urnieta eta Usurbilen Solazaga autoeskolek hartu dute parte. Bai? Gun besterik gabe. Hasiko gea sari duna gateatzen. Bai, Andoain bekabitez. Hernani, Andoain, etxetik hasi naiz. Bai. Maren, Jauregi, Ugarte Mendia. Beste bat, beste batek. Eta bigarrena, Naia Gorostidi López. Maren eta Naia, Andoaindik. Andoaindik. Astigarragan bat. Astigarragan, bakarra. Enaitz, Izasti, Zabaletak. Irabazi. Hernanin 3. Hernanin 3, ez? Bai. Horrenekoa. Endika, Rekondo, Murua. Eki Sánchez, Balerdi. Eta hirugarrena, Ane Libi Santa Cruz. Ane uste jartzen dira. Uste dut Santa Cruz. Eta hemen bat eta bat, ez? Bai. Bale. Urnietatik, Egoi Lizaso López. Eta bukatzeko, Usurbilen, bakarrak. Sarai Hernández, Elaio. Eskerrak ematea, azken urte guzti hauetan, Buruntzaldeko autoeskola guztiei eta bide batez, zozketa hauetan parte hartu duten herritar guztiei. Azken finean, beraiek ireki dute bidea eta lagundu dute, gidabaimenan atal teoriko ateratzeko euskeraz, naturalago eta normalago izaten irekitzea, bai? Eta besterik gabe, eskerrik asko.